Seguro asko, gaur hemen aurkeztera bazenaren berri jaso duzu, atera erosan, eroko nola izan ere bai, eta, bundanak ere horren bai eman du. Baina, nik uste, azteko, ideiaren berri, jakin dezagun, lau hitz esan ditu. Proiektu sortu da, Ugarkondoko etxebizitzen promozioan ekipamendu publiko baterako aukera sortu delako. Hor bada promotoreak dauka udalarekiko betekizun bat, eta hor ekipamendu bat eraikitzeko, eta beraz hor herri ekipamendu bat sortzen da. Herri ekipamendu hortan zer egin, izan da urtetako gure galdera, eta ia esan da, ibilbide honetan, proposamen edo desberdin izan ditugu ekipamendu horretiko. Kasu batzutan, bidea, igual, ekintzari begira, gazte ekintzari begirako kogorkin edo espazio bat sortzeko, beste ideari batzuk egon dira, baina ja, azken aldian ikusten genuen, herriko komunitate zeinatek zituen beharri begira oso importantea zela etxebizitza aukerei begirako proposamen bat egitea. Eta hor, detektatu dugu bi behar oso nabarmen, batetik gazteak, beren gurasoren itzalpetik bide sozio bat, bide independente bat egiteko aukera izan beharko duketela, eta gaur egungo etxebizitzen merkatuak bide hori ikeragarri zaintzen duela, beraz hor badago lan bat, erantzun bat emanera da, behar hori, eta bestetik baita ikusten dugu, edadeko jendeari begira, askotan gertatzen dela, sortzen diren ekipamendu eta zerbitzu eta azpiegiturek, erantzuten dietela menpekotasuna duten pertsonek. Baina badiela beste pertsona batzuk, autonomoak izan da, bere gaiak bere buruarekin moldatzeko moduarekin da, baita ere ikustela eskenako beharra, esate baterako konpainiaren beharra. Oso behar primarioa da, baina askotan, edade batetik aurrea, bakarra desentzazio horrek gainatzen duela, ez? Baita ere, horrekin batera, jarretzen geha, horrekin batzutan, etxebizitzetara iristeko, edo etxebizitza batean eroso senditzeko zaitasunak ere badaudela, eta beraz, horre guztiak eraman ditu, proposan bi behar hori erantzuteko ideia bakar bat sortzera. Hau da, zergatik ez dugu egiten etxebizitzen ekipamendu bat, nun bi komunidade horiek elkarrekin biziko dira. Eta hortik etorri da txirikorraren ideia. Iritzez egin gainera eta konsultak egin ditugu, baina joren, eta bi komunidade horien elkar bizitza aberasgarri izan daitekela bientzat ere. Elkar aberastu elkarrekin bizitza horrek endargarri egiten dituela bai edadekonak eta baita ere gazteak ere. Eta hori da data, esan genuen gagoazen, aukera hori lantzera. Ideia da beraz, gaurtik hasita, lan batzuk egin beharko ditugu, definitzeko proiektu hori. Proiektu horren ideia nagusia hori da, ideia oso zehazgarria, zuen motivazio bat, edo badukagu, baina hori forma bat garbi dugu. Eta forma bat horretan, batetik sartzen da, ekipamendu horrek, edo eraikin horrek, esango dituen betekizun arkitektonikoak, eman dezagu nolako espazio pribatu, nolako espazio komunak, nolako apartamentuak, zer urrikakoa, zer izango dugu apartamentutan, zer izango dugu espazio komunitarioetan, hori dela definitu gara dago. Garbi edukita hori bai, izaera publiko hori, izaera herri, izaera hori ez duela galduko inoiz, hau da, bertara doazenak, zera doazenak, alokailu bat ordainduko dute, baina titularitate publiko izan dut. Hori ezin da zalantzak jarri. Orduan hori alde batekin, baina bestetik badaude bestelako galdera, ezta? Nolako funtzionamendu izango du, komunitatea zentzua, nola elkar laguntzeko mekanismoa sortuko dira, beraz ikusten duzue galdera asko ditugula eta erantzunak pasai hauetan dira. Beraz, gure esku dago, hori definitzea, gure esku dago etorkizuneko txirikorda proiektu hori nolako izango da, eta nik uste benetan oso ide interesgarri izan daitekela, eta gainera, gure esperantza edo gure nahi izango litzateke hasierako esperientzia izatea ondorenean etor litezkeen beste esperientzia batzuen abiapuntu. Eredu honek benetan funtzionatuko balu, etxebizitza alokairuen bidezko etxebizitzen formatu horrek herrian akaso beste bide bat izango dut etorkizunean ere.
Eta horregatik oso garrantzitsua da, orain hemen definitzera goazela, ondo definitzea, ondo martxan jartzea, ze akaso etorkizunari begirago bide bat ditu. Beraz, kostosi gaude, zuek hemen zaudetelako, eskerrik asko denei, eta iruditzen zaigu benetan egitera goazen aldean oso garrantzitsua izango dela, eta oso interesgarria, oso durentzat eta oso dira guztiatzat. Beraz, nik osioak esateko, hemetxe ditut nire ondoan, Iritikat kooperatibako kideak, Iritikat kooperatibakoak izango dira prozesuntariko bide saioetan dinamizazio lanako dutenak, eta lehen ditut irukide, Maialen, Ainhoa eta Carlos, beraz, bueno, nik esan ditut esan beharrekoak, eta horrein egitek aurrean gai egitzen dut. Eskerrik asko. Bizkate, bueno, Xaberrek esan duen moduan, gure lana da bizka prozesua dinamizatzea, eta horrelako esperientzietan, asmo azkenean da sortzea bizitzeko espazio berri bat, non egongo dira bi kolektibo ezberdin, non nahi dugu egotea elkar bizitza bat eta horrela, eta horrelako esperientzietan daude hiru bloke moduan. Lehenengo bai da fisikoan definitzea nola nahi dugu izatea erekin hori, baina gero dago beste bloke bat dela ze baldintzekin sartzen da bizitzera eta ze baldintzekin ateratzen da edo ez, eta arautzea guzti hori. Eta hirugarren blokea izango zen ja barne funtzionamendua. Ze barne arauak dauden hor benetan bultzatzeko elkarbizitza nahi dugun moduan daudela. Orduan, zuizenean, hiru bloke horiek garatzeko planteamendua da 5 saio egitea, saio guztiak izango dira larun bat goizean, 2 orduko saioa, hor denborarekin sartuko gara izatean oso zorrotzak, ze uste dugu zuen denbora balio handikoa dela eta ezin nahi berren duzatu eta bai garrantzitsua da, Xaberrek esan duen moduan, parte hartzea bermatzea, hemen definitiko duguna izango da etorkizunean, bizkat proiektua egiteko irizpideak eta horrela, sistema nahiko errezala da, hemen egiten dugu ariketa batzuk, jasotzen dugu zuen iritzia, zuen proposamenak eta zuen erabakia, eta gero, udal taldearekin eta teknikariekin ere bai, hori berrezten da. Bloke bat izten dugunean, aurrerakoaz. Da, prozesuan, erabakiak hartzeko, ez da bakarrik iritzia, erabakiak hartzen dira, izten dira, beste pausu bat. Izten dugu, beste pausu bat. Hori da logika, aurrera egiteko. Guztiak jakiko duzurekin ditugulako aurkezpen batzuk garretik, baina, zertaz ari gara. 16 bizitza inguru, hau da, depende gero nola nahi dugun izatea eta rekezetan dira gehiago edo gutxiago, baina, hori da gutxiago gara, 16 apartamentu egiten inguru, lekua da, guartendoko eremuan, guarte basikagoan nagoen espazio horretan, norentzat, bi kolektibo entzat, emantzipazio pasen dauden gazteentzat, eta gero, pertsona autonomo entzat, edo adin nagusiko dependentzia duten pertsonentzat. Hora zehaztuko dugu, gehiago, horiek nortzuk diren, eta orokorrean horiek dira, hau dira elementua. Jabegoa publiko esango da, publiko udara da jabea, figura esango da ekipamendu publiko bat, alojamendu nazionalez. Izaera, gure ustez izan gara komunitarioa, hau da, proposatzen duguna da, bi kolektibo horien arteko eta orokorrean, hor dauden pertsona, izatea bizitza komunitaria, eta gero zuek esango duzue, zer den komunitatea, edo zertaz erabiltzen den komunitate hori. Sartzeko balitzak prozesuan adostuko dira, gero horrekin egingo ditugu ordenantzak eta arau batzuk, eta eraikina nola izango den, hau da, diseinu arkitektonikoaren, zuek egingo duzue, eta gero eramango dugu planetara eta esazten gara. Eta hori, prozesua esan dudana. Gutxi barrena daude hiru bloke potentea, pentsatu duguna da, bosteko egitea, guztiak izango dira, lardun bat goizetan, batez ere ominean horretik gazteak egiten, bai gaztean horretik eta bai, ikusten zen zela momentu bat jende asko zuen parteatu, eta, nahi dugu jendea parteatzea. Esatea, guk bai eskatzen dugu, jarrekotasun pixka bat, baina, bloke bakoitza ere,
itziko denez, etorri alzarete, saiotara, baina bai zuen eskatzen dugu, pizka bat jarretzea, eta izango da, ez dago egin hilabete, baina esportzu hori eskatzea, arete minimoan eta gartatzea, eta izango dira saioa. Lehenengoa gaurkoan, badazio zen nahiko orokorra, eta gero ja, bigarren saioan izango dira baldintza, sartzeko baldintza, hirugarrena espazio diseinua, eta hori kontu